Arrigorriaga koudal pilotalekuan lehenbiziko sakea Iban Otaegirentzat ongi eutsi dio Mikel Goñik. Hori ere jaso oronoztarrak. Otaegi. Erki Goñik bizi. Jaso Otaegi. Indarrean azkarkada luzea eta indartsua kolpez gehiago da eta horri etekina ateratzen saiatu beharko du Goñik. Hausten espaldi madu lanak izan ditzake eta horra aurrera egin du Otaegi ez zuen oso aukera ona ere eta txapapera joan zaio. Bat eta huts, Nafarra aurretik. Sakea luzea gaiztoa, eutsi, Azpeitiarrek. Erra ezkerka da. Ongi Otaegi. Gireki bizi-bizi. Iaso hori ere. Era bat agintzen Mikel Goñi. Eta azkenean egin duen nako hori ez dute ontzat eman epaileek biek. Aldi berean altxa dute eskua. Bana. Otaegiren sakea. Erkie altxa du Goñik. Eta hurrengo pilotaka da ezkerro armara oso ongi bildutakoa. Oso pilotaria da Otaegi, Rairi nagusitasunez irabazi zion 22 eta 12. Eta orain Goñi aurkari izenez eta ahalez beste maila batean dagoen pilotaria. Baina lauterdian doktore jokatzen du Azpeitiarrak eta kolpezera bat hautsi ezik lan asko egin beharra dago hau mendean hartzeko. Hortxe du aukera erki, oso batzean geratu da gainera Goñi. Berandu erreakzionatu du eta dejara azkar horrek ez dio gero iristeko betarik eman. Bat eta utxo aurreratu da Goñi. Otaegi hartutako erabaki oker baten ondorioz. Baina ondorengo hiru kintzeak Otaegirentzat izan dira. Sakea gaizto eraman Goñi, kongi. Eraman. Goñi berriz ere indarrez nagusitu nahirik. Ez da ongi jarri. Ezkerrez jo behar izan du zabal-zabalean. Bolea. Gurutzatu egin da Mikel. Berandu xamar. Otaegik zabal-zabaletik. Eutsi. Goñi. Horrezkerrez. Sekulako ala dauka. Eta dotorezia eta erraztasuna. Baina Otaegik eutsi egiten dio. Eutsi eta ezker hor barantz bildu. Oraintxe bezala. Eta tantoa berriz ere Otaegirentzat. Lau eta bat. Ongi gurutzatua jaso Goñik. Ongi ari da sakei irantzuta. Osongi. Ezker zeharra luze Otaegik. Gi Mikel. Gozatu gabea erabat, Otaegiren aukera. Pilotean pixka bat nagusitzera pasatzeko edo. Bizi.
Goñi. Jaso Ibanek. Eta luze xamar jarri. Ormabikoa. Erraziritsi daota egi. Ordu aukera. Eta txapapera joan zaio. Tanto amendean hartua zeukan. Eta tantoak menderatu egiten ditu. Baina hautsi ez du egiten. Eta gero bukatzeko garaian ere, orain arte ez du bat ere asmatu. Bi jokaldi egin ditu. Bat kanpora joan zaion inakoa. Eta hor berriz txapapera. Txapapera eta orain sakeari ezin behar bezala erantzun. Eta partida hasi besterik ez da egin. Baina badoakio. Badoakio ota egi. Eta honek lauterdian asko jokatzen du. Oso oso pilotaria da. Ez da kolpez eta pilotari luzea. Baina lauterdian bizi biltzen du. Defensa handia. Eta gero bere aukerak baliatzen ere badaki. Eta bere ala erreakzionatu behar dauka. Oro noztarrak. Bestela gauzak oso zail jarriko zaizkio. Sake bihurria, Jaso Goñik. Horretan txeari da ondoen. Luze luze dota egik. Goñi. Ezkerkada ederra. Baina jota egik eutsi bain eta berriz. Luze, luze. Indarrez txokora, Jaso Ibanek. Goñi. Diken jota egik. Pixatu egin dara pixka bat, gurutzatu egin zaiolako. Eta hori eramaterik ez du izan. Tira, azkenean lortu du Goñik. Tanto egitea. Indarraren poderioz lortutakoa. Bigarren hau. Sakea azpiazpitik, eskuinez eraman otaegik. Noztu Goñik. Eta tanto. Hau ere, indarra undian zijoan. Iru eta sei. Dagoen pilotarik bizien zuena. Fierrena nahiko du Goñik. Bere kolpe handiagoari etekina ateratzeko. Indarrez austeko. Armaietan giro bikaina. Iru eta sei, atera du Goñik, eraman otaegik. Ezker zeharra dotorea, Jaso Ibanek. Otaegi. Bizi, bizi. Oso pilotaka da ona. Era Mangoñik, boleaz, goxo, goxo, zabalean utzi. Bai tanto ederra jokatu duela Ibane. Oso ona. Oso ona ere. Eta ikusi duzu, berak ere hor motzean bizi biltzen du pilota. Eta tantoa bukatzeko garaian ere, orain arte. Azpeiti arrabera hobeto. Zaloa jo izkio Goñik berak ere. Sake ona. Eta horri kolpea tiratzerik ere ez du izan Mikelek. Berriz ikusiko dugu.
eta ezker orman behera egin dut pilota horrek. Zer egiterik ez koni. Otagi azpi-azpitik are gaiztoagoa. Bere baliabideak, bere armak ederki aprobetsatzen ari da. Eta hemen txeduzue Javier Otaegi, Iban Enaita. Goñi. Ezkerrez ederki irekia. Eta ez du eramaterik izan. Ezkerka da onna izan da Goñirena. Eramateko modukoa zirudien alere. Baina txapara joan zaio. Joakin plaza. Mikel Goñiren botillero. Aholkulari. Azpi-azpitik ateratakoa, eraman Otaegik. Goñi. Ongi, Iban. Zabal-zabaletik, Mikel. Indartxu. Eraman hori ere, Ibanek. Aztertu intzaio, txoko handeja da, eta tanto! Etxi-etxien egindako dejada izango zen. Ezker Orban sartu zaio. Bai, dejada izan da, nahita egindako dejada izan da, baina arriskutsua zen. Saietxetik tira baitio kolpea. Azpi-azpitik ateratako sakea. Erdi-erdira. Indarrandian. Motxamar geratu zaio. Otaegiri ez du jasotzerik izan. Hemen txeguzue. Aldea jaten ari da Goñi. Eusak oso zai jarri zaizkio. Ari da pixkanak aldea jaten. 6 eta 9, bestekintze bat jokoan. Ez kertada luzea Goñi. Eutsi Otaegi. Pilotean biak luze jokatzen. Okoñi, kantxa erdian ezkerrez, bikaina txokora. Eraman Otaegi. Eta orain honetan pixka bat aurreratu eginda Iban. Eta oinetara jokatutako pilotaka da. Oso ona, tanto ederra serioa eta ona jokatu dute. Erdibidean harrapatu du pilotaka da horrek Otaegi eta kolpea tira dion bezala tirata. Ia ezinezkoa zen pilota hori jasotzea. Eraman sakea, Goñi. Kanpora alde egin dio pilota horrek. 10. tantoa Otaegirentzat. Partida pixkanaka aurrera doa. Asko geratzen zaie. Baina Otaegik eutxi gutxixiako galdu. Eta 3 tanturen abantaila. Erdi-erdikoa, jaso Goñik.
Ezkerkada luzea. Ezkerra irea, zabalean dejadagoinik, eta oso bote kiki egin du gainera pilotak, eta ez du ezer egiterik izan azpeitiarrak. Orain arte jokatu duten tanturik erasokorrena izan da, biak ere sartu dira airez, hemen duzue, ota egiren ezkerka da, eta hor goñiren deja da. Oso bote kiki egin du eta zabalerantz gainera ongi egindako jokaldia. Goñi! Azpiazpitik gaiztoa eraman ordea Otaegi. Horri ere eutxi, goñi. Erra, bazterreti, bazterrera. Luze, luze, Jaso Ibanek. Bildu. Hai! Nahiko egin duenez. Otaegik bildutako pilota horren ondoren goñik aukera garbia izan behar zuela zirudien, baina botea oso barrura egin dio pilotak. Hemen txeguzu, Eta gero bere burua lurrera bota eta arrisko hondiko pilotaka da izan da. Horrelakoek utxa behar izaten dute kanporako bidea hartzeko. Partida berdintzeko aukera Oronoztarraren zat. Goñi. Erki moztua, Jaso Otaegi. Ongi iban. Ezker hor marantz, gaizto. Mikel, erdi-erdira, aurreratu eginda iban, nolabait kolpea tira eta eskumuturra egin edo, eskuorpoarekin edo ez dakit zerekin jo duen, baina balekoa. Goñi, ez du behar beste ireki. Ederra, ederra ezkerka dau. A, dos, jaun Andreo gados. Bigarren berdinketa. Arrigorriako pilota eskolako minutikoetan eskatikoak dituzue hor. Lan erdietara bidean, 21. Tantoa jokoan. Goñi. Erra. Eutxi Otaegi. Txoko handeja da. Tantoa mendean hartu bai, baina gero bukatu egin behar eta txapara joan zaio erremate hori. Oronoz mugairiko pilotariari. Hemen txeguzu. Ongi jokatutako tantoa izan da, eta ez zen erabaki txarra. Sokoan nako egitea. Baina, zehaztasun geixiago behar jokaldiak. Lan erdietan 11:10 Azpeitiarra aurretik. Aztertu intzaio, eraman nolabait. Moztu goñik, bizi-bizi. Eraman Otaegik. Txokoan, erki, eraman du Otaegik hori ere. Bolea, gaizto. Gainera etorri zaio, baina Jaso. Defentsa handia baitu mutiko honek, airez ere oso ongi.
Eta orain berak aukera. Ormabikoa, iritsi goñi, baina gaizki. Tantoa mendean hartuta izan du berriz ere. Pilota agitzaileak jaso ditu eta egik. Defensa hondiko bada, notiko. Lauterdian asko jokatzen du. Engainagarria da. Asko jokatzen du eta gero bere aukerak baliatzen ere badaki. Eta Mikel Berriz hor baldarri iritsi da. Eta berriz ere, bitanturen errentatxoa. Ota egirentzat. Ormabikoa. Iritsi eta bildu ota egik. Txosteta tanto. Hasieran aldea handia lortu du. Ibanek aldea osorik jatea lortu du. Mikelek. Baina gero erremate bat. Txapara joan zaio. Gero Zabaleko hartara iritsi, baina ura ere txapara joan zaio. Azkenengo horretan txost eta ezin jaso. Eta berriz ere hiru tanturen aldea. Hor txokora ota egik, lau tanturena ere bai. Amalau eta amar. Azken lau tantoak Gipuzkoarrak egin ditu. Sake gaiztoa jaso goinik. Luze egi joan zaio oraingonetan Ibani. Kaiolari lauterdiari neurria oso ongi hartua dio. Baina oraingonetan hemen txeguzue beti gorantxean ere jodu. Eta eman dio indarrak baino gehiago posturak eraman du pilota hori punpa lauterditik atzera egitera. Begiri kendu gabe pilota zaleak. Zabal-zabalik oraindik partida. Baina goinirentzat ez dakit ez ote den zailtxamar jarri dagoeneko. Ezin du hautsi, jokatzeko pilotak daude. Kolpe zakarragoari, kolpe handiagoari ezin dio berak nahi besteko eteginik atera. Eta kolpe zausten espaldima da. Ez pentsa erresa denik mutiko honi irabaztea. Indarrondian ateratakoa eraman ordea ota egit. Hori ere pilotaka da bizi-bizia. Ederki Iban. Eta manoz luze-luze jarri du. Eta orain berak aukera. Moztu, gainera etorri zaio Mikeli. Ez zin eraman, gero amorrazioari eutxi ezin da harrika jaurti du pilota hori. Eta partida gero eta zailago, gero eta penditza handiago aurrean. Oronoztarrak. Izan da, alta egi, moztutako pilota eta hor txeguzu. Hanketara etorri zaio azkenean. Hankazpik igiramaten ere saiatu da, baina hor ere gainera etorri zaio. Ezker hormari asko heltzen dio pilotak. Gero deja da azkarra. Eta gero eta zailago gauzak goinirentzat. Amasei eta amaika. Gaizki behar du goinik. Azpi azpitik, eraman. Orain Zabalerantz jokaldia eta oso baldar ibili da hor goini. Ustekabean harrapatu du, ale ez da, dejada ikaragarria izan. Mugimenduetan baldar orain honetan Mikel.
Eira, txokotik zabalera nahita egindako deja da. Berez denbora ematen zuen deja da izan da, baina engainatu egin du oso ongi posturarekin. Eta goinik ezin. Eta egoera kritikoan une honetan. Favoritoa. Favorito zena. Orain ez dakita postuak zertan diren, baina erabat bestaldera etorriak izango dira, are gehiago. Otaegik 18garrena erdietsi duen honetan. Mikel indarka indarrez hautsi nahirik, azkenengo pilotaka da hori. Ez tabalekoa izan ordea. 18:11. Eta Otaegik gero eta gertuago du garaipena. Emeretzi garrena ere egin du gainera eta goini ezinean dago. Ezinean dabil. Partida amarna berdintzea lortu bai, baina gero errazegi alde egin dio. Berak izan dituen aukera batzuetan suerte pixka bat ere falta izango zuen behar bada. Baina gero errazegi joan zaio, sake gaiztuari, ongi erantzun dio orain. Otaegi! Hau! Ontzat eman dute. Goñiren ezkerziarra luze-luze. Txokora orain ederra. Eraman Otaegi kordea. Goñi! Barruan, bikaina izan da hori ere, ordu aukera, ezkerrez jarri da, ez hain txokora ere, erdi-erdira jodu. Eta berriz ere pare-parean piloteoan. Eta azkenean bera galdu. Azkenean bera galdu. 20:11. Raimundo Blanco Rai. Quintanar de la Sierrako pilotaria hartu zuen mendean. Aurreko kanporaketan Iban Otaegik. Eta orain honetan askoz ere izen handiagoa duen pilotari bat eraisteko zorian da. Izena eta kolpea eta gauza handiak ditu lauterdian jokatzeko ere Mikel Goñik. Baina aurtengo txapelketan aurrera egiteko oso zail jarri zaizkio gauzak. Eta egik eutxi egiten dio, eutxi, ezker hor marantzio. Gutxiago galdu eta aukerarik duenean berak ere jokaldia. Goñi, orain ere tantoa mendean hartzen ari da. Aurreratu egin da Otaegi, bolea zeutxi. Goñi deja da, lehenbizikoan eramana izan alda, ez. Engainatu egin du horrondo xamar. 12:20, orain sakeari atera beharko dio etekin. Sakez asko asmatu beharko du, lehenbiziko baldintza bentzat hori izango da. Sakez asko asmatu beharko du, partida iraultzekotan. Hemen txeguzue deja da. Urrundik joan behar izan du Otaegik, eta hor garbi ikusi dugu bai. Bigarnean eramana izan dela, Mikel Goñi. Otaegik eraman. Txapara joan zaio, eramateko pilota zen. Beste gozatu. 13garrena Goñirentzat. Hau izan da Goñiren azken ezkerkada. Gainera etorri zaio Otaegiri. Ezin izan du txapa gainean jarri. Eraman Otaegi.
Eta Goñik berriz ere berak galdu. 21-13. Behar besteko nagusitasunik ez du erakutsi piloteoan, edo hautsi bintzat ez du egin piloteoan, eta gero galdu errazago. Otaegi! Dea jada Goñik, iritsi eginda Otaegi, berak ere jokaldia, eraman Goñik. Erdi erdira, horreztu asmatu, Goñik ere ez dio ezer asko egin. Bolea, erdi erdira. Ezker zeharra bikaina. Eraman Otaegi. Eta hori ez. Jokaldia egiteko ere ez zuen txarra Goñik, baina txokoan dejada egiteko edo, berriz ere indarrean jodu. Eta Otaegiri ez dio behar bezala jotzeko denborarik eman. Hortxe guzue. Horkutzari guztatu galanta eman dio. Zinaltxa alere. Malau eta 21, beste 8 behar ditu jarraian Oronoztarrak. Ordu aukera, ezkerzearra bikaina! Epaileari begiratu dio Otaegik, nik uste barruan izan dela. Ederra izan da, ezkerka da, ikuskarria izan da. Eta nik behintzat barruan ikusi dut. Ea, zer dioen errepikapenak. Bai, barruan izan da. Barruan izan da. Ez zuen soberak inaundirik. Baina arrastorik ez du ukitu. 15:21. Eraman Otaegi. Goñiren aukera. Jaso, Ibane. Ezkerra airea, txokora bizi-bizi, eraman hori ere, Goñi! Mendean hartuta dauka, baina ezin bukatu. Eta hori kanpora joan zaio. Kanpora joan da Mikel Goñiren azken ezkerka da hori. Pronostikoak hautsi egin ditu. Iban Otaegik. Goñi jator, jator, joan zaio. Besarkada bat eta zorionak ematera, txaloak ere jodizkio. Eta merezitako garaipena izan da. Ez dago zalantzarik. Merezitako garaipena izan da, gehiago jokatu du.